Oriako txirrindulari eskolako gaztetxoek asteburu honetan eman diote amaiera urtengo denboraldiari. Azken lasterketa Larraitzen ospatu dute banakako erlojupeko igoerarekin. Azken lasterketa honetan taldeko 3 txirrindulari podiumera igo ziren. Ander Usandizagak bigarren postua lortu zuen Benjamin mailan, eta Leira Dominguezek maila berean bigarren neska sailkatua izatea lortu zuen. Alebin mailan berriz txirrindulari munduan sartu berria den Iratik ere bigarren postua lortu zuen nesken sailkapenean. Eskolartekoek 3 mailatan emaitza bikainak lortu zituzten, bai neskek baita mutilek ere. Taldean 2 neska bakarrik egon arren biek lortu dituzte garaipenak. Mutiletan, taldekide gehienak lehenengo 10etan sailkatzen ziren lasterketa askotan. Unai Iribar Alebinak 7 garaipen lortu zituen denboraldian zehar, baita 2. eta 3. postu bana ere. Infantiletan, Aitor Irazuren papera ezin hobea izan da 2. eta 3. postu bana lortu ondoren. Seguran, ospaturiko Gipuzkoako txapelketan 4. postuan sailkatu zen. Baina bizikleta ongi erabiltzen ikasteaz gain, taldeko lana ere ikasi dute urte guztian zehar. Beraien artean lagunduaz, lortu ahal izan dituzte orain arte aipaturiko hainbat postu lasterketetan. Taldeko lan guzti honen emaitza Tolosan ospaturiko taldekako erlojupekoan ikusi zen. Gipuzkoako txapelketa honetan Alebinek 3. postua bete zuten eta infantiek berriz 5. Udako deskantxoaren ondoren berriro lasterketetara itzultzea tokatuko zaienez, hilabete batzuetan itxaron beharko dugu berriro ere txirrindulari gazte hauen emaitzak ikusteko.